Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, Unat magazinera gaur martxoaren 10. eguna dugu, hortzirala, eta astearekin akitzeko gaurkoan baitere bi elkarrizketa ekarriko ditugu. Kasu honetan biak euskara hartuko dutena gaitzat. Lehenik eta behin Agurne Gaubekarekin egonen gara. Bera hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria da, eta beraiek sortzenekin eta bertzein bat gurasoekin batera, atzo Lerinen elkarretaratzea egin zuten Nafarroako gobernuari eskatzeko, bertan Lerinen D eredua bermatzeko. Beren haurrak, beren seme-alabak D ereduan matrikulatu ahal izateko. Nafarroako legediak dioenaren arabera, halako eredu bat sustatzeko edo erekitzeko baldintzak badaude Lerinen, baina, gero, badirudi, errealitatera pasatzeko orduan ez dela gauzatzen. Agurnek azalduko dugu askoz hobe bazertan datzan kontua. Bigarren elkarrizketan berriz, Nafarroa oinez hartuko dugu hizpide kasu honetan, badakizue aurten etxarriarana zen eginen dute, otxein lelo horrekin, eta horretarako Inigo Oreia, horren zuzendariarekin, egonen gara, jakiteko, zer moduz doan antolakuntza eta ze ekimen burutu dituzten azken aste eta hilabete honetan. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1854 urtean, Pablo Sarasate biolinista jaio zen Iruñean. 1959ko martxoaren 10ean, Tibetek Lhasa hiriak 10 urte okupatuta zeramala eta Txinari aurre egin zion, baina porrota jasoen zuen. Txinatar armadak 100 tibetar hil zituen. 1969ko martxoaren 10ean, Memphisen James Earl Ray errudun aurkitu zuten Martin Luther Kingen heriotzan. Eta 2008an, Garry Kasparov xake jokalariak bere erretiroa argitara eman zuen. Gaurko lerroburu nagusiak. Uztailaren 1etik aintzinera trafikoaren eskumena Nafarroko gobernuaren esku geratuko da. Ingurumenak herritarrei zuzendutako telefono bidezko arreta gune espezializatu bat jarri du. Iruña eta Zizur nagusia oinezkoentzako eta bizikletentzako errei baten bidez lotuko dira €1.000.000 inguruko inbertsioarekin. Nafarroko Kirolaren Institutuak emakumeen kirola ikusarazten du, emakume kirolarien hitzaldiak ikastetxetan programarekin. Hezkuntza publikoko 10.000 irakasle grebara deituta daude datorren apirilaren 3an. 7 ikastetxek 12 roblataz adinekoen egoitzaz, Nafarroko Down sindromearen elkarteaz eta Arantzadi udal tailer eskolaz gain, Iruñeko udalak hiriko hegaztiei eta babeslekoei buruz antolatzen dituen tailerretan parte hartuko dute ekainara arte. Bortziretako hondakinen mankomunitateak 85.421 euroko diru laguntza jaso du. Aste honetan Gorramendiko bidea asfaltatzen ari dira Mariezkurrenako langileak. Ea zer dagoen asteburu honetan agenda kulturalean. Hortziralean, martxoak 10, beraz, haien EPak aurkeztuko dituzte Baizera eta Burutik taldeek totemaretoan eta haiekin batera izanen dira Etxekalte taldeko lagunak. Kontzertua atxaldeko 8etan hasiko da, sarrerak 10 euro totem aretoaren webgunean eta herriko tabernan eskuragarri. Larun batean, Berriozarko entzun aretoan atxaldeko 6etan Zuhaitzak landatzen zituen gizona, antzezlana Gorakada konpainiaren eskutik. Eta igandean, Adriana Olmedoren Txiki antzezlan atxaldeko 8etan Mutiloako kultur etxean, konfiantzaren galeraz eta adiskidentzaren balioaz gogoeta egiten duen abentura bat da. Gluk, familia osoarentzako antzezlan berri bat aurkezten du, elkar bizitzaren alde egiten duen abenturazko istorio bat. Munduari itzulia 80 egunetan, atxaldeko 6etan Antsoaingo antzokian, sarrerak 4 euro. Eta igandearekin atkitzeko Itziar Ituño eta Ramon Agirrerekin, hobe isilik antzezlana, Zizur nagusiko kulturretxean atxaldeko 8etan, sarrerak 10 euro. Egunkarien azalak. Diario de Noticiasen kasuan lerroburu nagusian,
Nafarroak uztailean berreskuratuko du 1962an galdu zuen trafiko eskumena. Foru gobernuak eta gobernu zentralak aurre akordio bat itxi dute legegintzaldi honetan transferentzia formalizatzeko. Foruzaingoak 5 urtean behin hartuko ditu bere gain Guardia Zibilaren eginkizunak. Parlamentuaren gehiengoa neurriaren alde agertu da. Argazkia Maria Valerosen etxipen keinua eta izenburuan Osasunak porrota. Ez du erreginaren kopako lauko finala erdia jokatuko Atletiken kontra galdu ostean 1-2. Berri gehiagotan, erreportai batean, etaren biktimak argitu gabeko kasuen injustizia bikoitza. Eta Leringo 19 familiak ikastetxean D ereduko DL linea bat irekitzeko eskatu dute. Diario de Navarraren lerroburu nagusian, Nafarroak uztailean hartuko du bere gain trafikoa eta Guardia Zibilak oraingoz errepideetan jarraituko du. Foruzaingoak 159 agente behar ditu benemeritak funtzio hori utzi aurretik. Argazkian biziklista bidegorri batean eta izenburuan bidegorria Labriteraino. Txantrea eta hiriaren erdigunea lotzen ditu 1,2 kilometroko bidegorri horrek. Berri gehiagotan gutxienez 6 hildako Hamburgoko tenplu batean, eta azkenik zinemaren sektoreak 760 pertsona baino gehiago enplegatzen ditu Nafarroan. Gara egunkarian lerroburu nagusian Txibitek uztailaren 1 erabaki du Guardia Zibilak errepideetatik ateratzea. Lehendakariak aurreratu du PSOEk eta EH Bilduk adostutako akordioa betez, martxoan itxiko dela trafikoaren eskumena formalki bere gain hartzea. Guardia Zibila uztailean hasiko da errepideetatik irteten. Argazkian berriz, futbola kanporaketa zaildu du Erromaren eraginkortasunak 2-huts. Errealak porrot egin zuen Europa Ligeko final 8reneko jokaldietan. Berri gehiagotan, erretiro hartzeko adina atzeratzeari argi berdea eman dio Frantziako senatuak eta Errusiak beste bombardaketa masibo bat egin du Ukrainan. Berri egunkarian, egiazko hizkuntza politika bat eskatuko dute Baionan apirilaren 22an. Euskalgintzak manifestaziorako dei bateratua egin du azterketak euskaraz eta euskarari trabak ez lelopean. Mobilizazio erraldoi baterako garaia da. Paris eta tokiko erakundeak kritikatu dituzte. Argazkian, Osasuna Atletik emakumeen partidako argazkia eta izenburuan indartsuenaren legea nagusi. Atletik Espainiako kopako final erdietarako sailkatu da aurrelarien eraginkortasuna eta defentsa baliatuta. Osasunak 4 aldiz jo ditu zurtoinak lehen zatian. Berri gehiagotan, hautsi da Anfora zuzenean diskoa aurkeztu dute Ruper Ordorikak eta Bernardo Atxagak. Eta Euskal Herria irratia akitzeko. Berri nagusian, Agurne Gaubeka behatokiko zuzendariaren hitzak, borondate politikoaren menpe dago euskarazko irakaskuntzaren zabalpena. Leringo herriko aurrek eskola publikoan euskaraz ikasteko duten eskubidea aldarrikatu du bertako familiekin batera behatokiak eta sortzen elkarteak. Baitere, Lerinen D eredua eskaintzeko eskatu dute eta azkenik Osasunak zurtoinaren kontra egin du talka. Asteburuko eguraldia. Gaur epel arratsaldean eta giro argiagoa. Goizean Kantauri isurialdean, batez ere ekialdean, zerua lainotuago egongo da eta balitekean hemenka zertxobait bustitzea, gauza gutxi. Eguerdirako ordea, hodeitza arindu eta arratsaldean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira denean. Haizea hego mendebaldetik ibiliko da, egunaren lehenengo zatian itsasertzean mendebaldetik eta tarteka bizi ibiliko da. Maximoak ipar partean 20 gradutik gora geldituko dira eta 16-18 gradu artekoak izango dira gainerako lekuetan. Larunbatean fronte txiki bateko hodeiak eta euria ekarriko dizkigu bereziki ipar isurialdera. Goizeko lehen orduetan lainotzera egingo du eta euritara joko du kostaldetik gertu. Ondoren euria Kantauri isurialde barnealdera zabaltzen joanen da eta arratsaldean ugariagoa izanen da. Mediterraneo isurialdean apenas egingo duen. Temperatura maksimoak koska pare bat beherago geldituko dira. Eta igandean hodeitsu esnatuko da egunak Kantauri isurialdean eta Nafarroa hegoaldean giro argiagoarekin, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin.
Ipar partean goizeko lehen orduetan zertxobait busti dezake batez ere kostaldean. Arratsalderako ordea, hodeitza zulatuz joango da eta hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira denean. Hego ukitu haizea suabe ibiliko da eta maksimoek haize gaindituko dute 20 graduko balioa leku askotan. Atzo izan genuen hemen sortzeneko kide bat, eta berak azaldu zigun, nola aurre matrikulazioak eraiki diren, gure aurrak hortxe. Eta lerinen ere bai, D eredua aukera hori eskaini nahi zuten, aukera hori ireki nahi zuten, badirudi Nafarro gobernuak promesa horiek bai egiten zituela, baina gero baldintzak jarri ez, edo ez dute behintzat erreal bilakatu guzti hori. Hain zuzen ere, pixket kezka horrekin edo kexu horrekin egin zuten atzo mobilizazio bat, sortzeneko kideek, behatokiko kideek, eta bertako lerineko ikasle, familia eta pertsona anitzek. Horretaz solasteko, hain zuzen ere, gaurkoan hizkuntzen eskubideen behatokiko zuzendaria den Agurne Gaubek egonen gara. Arratsaldeon, Agurne? Bai, arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Agurne, zer moduz atzoko elkarretaratzea, nola joan zen? Bai, egia esan oso ongi, badakigu lerin herri txikia dela, ez, 1000 eta piko biztanle ditu, baina egia da, guraso batzuk ordua zela eta ezin izan ziren guztiak hurbildu, baina herriko jendeak ere, bertara jo zuen, eta pixkat, Nafarroko beste toki batzutatik ere etorri ziren, babesa eskaintzera, izan ere, hori ez, guraso hauek ezingo dituztelako beraien aurrak D ereduan, euskarazko ereduan matrikulatu 2023-2024 ikasturterako. Agurne, nola da kontu hau? D eredua erekitzeko aukerak edo baldintzak daude, ezta? Han lerinen, nola baitere, irizpideak betetzen dira, orduan zer da gertatu dena? Bai, kontuan izan behar dugu, legediak, Nafarroko legediak esaten duela, legeak ezarritako eremu misto edo euskaldunerako, kontuan hartuko direla izandako eskariak, eta eskari horien arabera, hezkuntza departamenduak ahaleginak egin behar dituela D eredu lerroiek zabaltzeko. Egia da ez dela zehazten bestelakorik. Normalean, ereduak irekitzeko 8 aurretako gutxiengo bat izaten da, eta horregatik, pixka bat aurrekariak edo ikusita beste urte batzutan, bai Mendigorrian, Larragan izan diren goraberak ikusita, aurreko urtean, jada 2022ko azaroan, erabaki genuen eskaera guzti horiek, instantzia bidez, hezkuntza departamentuan erregistratzea, pixka bat ikus dezaten, eskari bat badagola, eta beraz, eskari horri erantzun behar zaiola. Egia da, guk ulertzen dugula ere, Nafarroko gobernuak berariaz sustatu beharko lukela D ereduko irakaskuntza, azkenean, euskarazko irakaskuntza sustatzeko bete behar bat ere ikusten diogu, baina, kasu honetan, egia da, lerinen orain arte, beste eredu batzutara gogoratu behar dugu paia eta pai B ereduak daudela orain arte lerinen, eta horietara jo zuten, baina momentu baten, guraso talde batek ikusi zuen, nahi dutela, beraiek ere Nafarrak direla, eta Nafarroako hizkuntza den euskara, berezko hizkuntza den euskara ikastea nahi dutela beraien haur txikiek. Orduan, esan dugun bezala, azaroan jo genuen jada hezkuntza departamendura. Azarotik hezkuntza departamenduak ez zuen ezertxo esan, instantzia guzti hauek ere erantzun gabe daude, eta duela hilabete bat inguru eskola kontseilu batetako bileran sortzen guraso elkarteak galdetu zuen leringo instantziei buruz. Eta hortxe jakin izan genuen, Jimeno kontseilariaren
Gil Sevillano zuzendari nagusiak esandakoaren arabera, lerinen ez zutela D ereduaren irekiera ikusten, kasu honetan argudiatzen zuten espazio faltagatik. Egia da beraiek hori izaten dutela, espazio falta dagoela, baina, ikusi izan dugu, espazio falta hori benetan benetazkoa bada, horri irtenbideak jartzeko aukerak badaudela, baina hezkuntza departamentuak ez duela ezertxo egin. Hau da, eskolara ere ez da joan, pixka bat ikusten ze baldintza dauden, udalarekin ez du hitz egin, hor badaude ondoan, eskolaren ondoan eraikin batzuk, eta udalarekin ere ez du hitz egin eraikin horiek zabaltzearen inguruan. Eta orduan, guk hemen ikusten duguna da, azkenean urtero berdina gertatzen dela. Hau da, gurasoek eskaera bat egin arren euskarazko irakaskuntzaren alde, azkenean borondate politikoen araberakoa eta negoziaketa politikoen araberakoa izaten dela eredu horiek irekitzea edo ez irekitzea. Hori galdetu behar nizun, agurne zalantza bat. Zer puntotaraino hor ari dute hausten legea, eta zer puntotaraino legea haustea baino da borondate falta, ez? Zeren, karo, horrek baina aldatzen du pixkat, egiten alduzuen nola baitere epaia edo salaketa, karo, gauza bat da legea orain dagoen bezala behintzat. Ez dela hausten, ez? Edo hausten dela, hori da gauza bat. Eta bestea da, hortik aratago, kasu honetan gobernuak baduen borondatea, ez? Erran nahi dut hori, non dago azkenean erantzukizuna kasu honetan. Bai, hemen beti gertatzen zaigun bezala, ez? Eremu misto eta ez euskalduneko legediarekin, egia da lege hauste horrela izendatua bat ez dagoela. Zergatik, legeak esaten duelako, euskararen legeak esaten du eskaera bat dagoen tokian aztertuko duela, hezkuntza departamentuak aztertu behar dituela aukerak, eta horren arabera euskarazko irakaskuntza sustatu behar duela. Orduan, ez ditu bete behar zehatzak ezartzen, baina guk esaten ari garena. Bai, azkenean hori da, eskaera bat badago, zuk baduzu bete beharra sustatzeko euskarazko irakaskuntza hori, guazen hitz egitera, ez? Eta batez ere, guazen oztopoiek ezabatzera. Ez dut aipatu, baina kontu garrantzitsu bat hemen badago, ez? 25 familiek izena eman dute, edo, asmo hori erakutsi dute, 25 familia horiek adin ezberdinetako haurren gurasoak dira, baina egia da, egoera hauek erreproduzitzeak urtero eta hezkuntza departamentuarekin hitz egiten hasi behar, eta eskolara instantziak erregistratzera joan behar, eta guzti honek eragiten duela, jada guraso askok atzera pausua ere eman dutela, ez? Batzuk ez dute denborari, gauza hauetan sartzeko, instantziak erregistratzen hasteko, bileretan hasteko, eta gero beti esaten duguna, ez? Nafarroko gobernuak eskaintza aktibo bat egiten ez badu, normala da jendeak gero ereduaren alde ez egitea. Batetik, ez du behar bezala informatzen, ez, dauden aukeren inguruan. Bestetik, gurasoak heltzen dira aurre matrikulazio epera, eta ja dituzten aukerak itxiak dira. Hau da, orain aurre matrikulazioak adibidez telematikoki egiten dira. Orduan, telematikoki egiten diren aukeren artean, adibidez, Leringo Blanca de Navarra hautatzen duten momentuan, ez diete ematen hizkuntza eredua hautatzeko aukerarik. Orduan, traba guzti hauek, gero esaten duguna ez, eskaria eta eskaintzaren araberako parametroetan ari dira denbora guztian, eta ez dira errealak. Ez dira errealak, Nafarroko gobernua sustatuko balu, pertsona gehiagok eta familia gehiagok egingo luketelako ereduaren alde. Claro, hori da, pentsatzen familia bat hartzen duela, erabaki bat horrek baduela, segurazki, ez dakit, ez? Ardura bat, nolabait ere eskatzen dizu buelta batzuk ematea, nolabait ere pixka preokupatzea gauza batzuekin, ez? Gero igual ikasleak dituzten izanakit, etxeko lanak eta euskaraz, eta zuk ez duzu hainbertze kontrolatzen, erran badago auto bat hor, patzen duzu zure partetik, baina gainera, horrek ekartzen badizkizu, ez? Ez dakitzen bat buru haustetan sartzea tramitekin eta, zuk erraten zuen bezala, segurazki jende handitzek, hor egiten du atzera.
Beraz, egin zenuten konzentrazio hori, orain, ez dakit momentu honetan Agurne zer eskatuko diozuen edo ez dakit, zer egin daiteke nola gelditzen da momentu honetan Lerineko kontua. Hori da, momentu honetan, atzo eguerdian familiak, lau familia gerturatu ziren guztien izenean, hartu zituzten guztien eskariak berriz eta saiatu ziren ikastetxean uzten, eta kuriosoa izan da ikastetxeak berak ere ez dizkietela hartu instantzia horiek. Guk esaten genien, behintzat, konstantzia usteko ikastetxean, nahi genuela jasota bezala, geratzea ikastetxean, eta zuzendaritzatik ez dituzte hartu ere nahi izan. Esaten digute, hezkuntza departamentura jotzeko. Orduan, gaur berriz, erregistratuko ditugu hezkuntza departamentuan, eta hurrengo astean badugu eskatu genion ere, bilera bat sortzen elkartearekin batera hezkuntza departamentuari ezertzeko berriz, aurten ez bada hurrengo urteari begira, lerro hori irekitzeko jada mugimenduak egin ditzaten, eta beraz, bilera hori izango dugu asteazkenean, kontatuko digute pixka bat gurasoek ere zer gertatzen den, eta gero bestalde atzo ere registratu genuen jada udaleko plenoari eskatzen geniona da hezkuntza departamentuarekin kontaktuan jar daiten, pixka bat, lehen aipatzen genuena, dituen eraikinak hezkuntza departamentuaren esku utz ditzaten, ez? Antza, beste batzuetan ere horrelakoak egin izan ditu udalak, beraz, hori guretzat garrantzitsua da, hemen irtenbideak planteatzea, eta irtenbideak planteatzea lehenbailen. Ez da nahi dut, beti hezkuntzatik esan izan da, denboraz egin behar direla, tramite guzti hauek, eredu bat irekitzea denboraz egin behar dela, baina datu kurioso bat ematearren, Larragako eskaera urrian egin zen eta Leringoa azaroan. Eta Larragakoei onartu diete eta Leringoei ez zaie onartu azaroan egindako eskaerak, ez? Eta gainera, kuriosoa da, aurren matrikulazioa martxoaren 7an hasi den horretan, gurasoek jada eskaera azaroan egin zutela, 2022ko azaroan. Eta orduan guk planteatzen duguna da, zenbat denbora lehenago hasi behar da, euskarazko lerro bat irekitzeko, zenbat denbora lehenago jakin behar dute gurasoek zer egin behar duten. Claro, zer izango da hau, aurra jaiotzen da eta jada hezkuntza departamentuarekin kontaktuan jarri behar zara euskarazko lerroa ezartzeko. Pixka bat, aurra jaio baino lehen, aurra jaio baino lehen, japen duzu, nahi duzu. Ez da reala, eta hemen, ikusten duguna da, azkenean, negoziakete politikoetan sartzen direla, guzti hauek, eta beti euskarazko irakaskuntza, erdarazko lerroak, eta orain ikusten dugu, pai ereduei, alfombra gorria jartzen dieten neinean, euskarazko lerroei beti erregutzen joan behar gara, mobilizazioak egiten joan behar gara, eta ala ere batzuetan lortzen dugula, orduan, horrekin geratu behar gara, eta jarraituko dugu ahalegina egiten aurrerantzean ere. Horrenaretik, pentsatzen duzu Agurne denbora kontua dela, hau da, kostatuko duela denbora bat, haiek ez dutela haien partetik jartzen, nola baitere denbora baten ondotik, azkenean lortuko dela. Edo ez, baliteke baitere, azkenean, ez dakit, indar hori galtzea, gobernuak begiratzea bertzea alde batera, eta ere posible da, akitzea de eredu hori ez erekitzenan. Kezka hori dugu, eta hori gobernutik badakite. Hau da, gai hauek zenbat eta gehiago luzatzen diren, jendeak atzera botatzeko aukera gehiago dituela. Eta beraz, gu saiatuko gara, hor familia guztiak mantendu daitezen, jada batzuk adibidez, atzo egin behar izan zuten, beraien aurrak matrikulatu dituzte pai A ereduan, hau da, euskaldunak dira, euskaraz kasu batzutan euskaldunak dira, eta beste batzutan ez, gurasoak, baina egia da oso argi dutela beraien aurrak B ereduan matrikulatu nahi dituztela, eta hala ere pai A ereduan matrikulatu behar izan dituztela. Hau da,
nolako aukerak galtzen ari garen, ez? Haurtxoiek euskalduntzeko eta euskalduntze prozesu hori Nafarroan ere suspertzeko nolako aukerak galtzen ditugun. Eta, ikusiko dugu, ez, aurrerantzean zer gertatzen den, baina guretzako oso garrantzitsua izango da Nafarroko gobernuak benetan erregulazio zehatzago bat jar dezan, eta behin eskariak daudenean, eskari horiei erantzuteko tresna gehiago ezarri ditzan, ez? Hori da eskatzen duguna. Azkenean, haur horien hezkuntza ezin daitekela, ez? Negoziaketa politiko baten barruan kokatu. Eskubide osoa dutela euskaraz ikasteko, Nafarroko berezko hizkuntzan ikasteko, eta beraz eskubide hori bermatu behar zaiela eta horretarako tresna guztiak eta ahalegin guztiak egin behar direla. Ea, zer gertatzen den Lerinekin azkenean. Ez dakit, aipatu zu Larragako kasuan adibidez, bai onartu zenuten, beraz, lortu zenuten hor, ez dakit ez, garaipen txiki bat, erran dut hori ere, azpimarratzea ere ongi dagoela. Bai, negoziaketa politikoien barruan sartu zuten Larraga, eta orduan Larraga onartu zuten, ez? Batzutan hor ikusten dugu nahi dutenean zein errez egiten diren gauzak, eta, asko posten gara egia esan Larragako herrian ere guraso pila zeuden, ez? Kriston posa dute beraien haurrak euskara ikasiko dutelako, baina, hori ikusiko dugu aurrerantzean ere zenbat herri gehiago animatzen diren, eta hemendik benetan animatu nahi ditugu familia guztiak euskarara gerturatzeko beraien haurrak euskara ezagutu dezaten, ezagutu gabe nekez erabili daiteke, ez? Pentsatzen dut, Agurne, zuri honek pertsonalea emango dizula nahikoa amorru, ez? Erran nahi dut. Gaude hor berti zailtasunekin euskararekin, ez? Sustatzeko ikusten duzu Nafarroko egoera, nola dagoen hor desertu bat, ez? Bizket hegoaldean, edo behintzat instituzionalki eta aukeren aldetik, eta badagoenean borondatea, badagoenean jende talde bat, zer eta instituzioetatik begiratzen da bertzaldera. Pentsatzen dut, ez? Zuk hori biziko duzula, ez dakit, nahiko amorru handi batekin. Bai, hori da, ez? Erakunde publikoetatik beti aipatzen digute, nahi duenak erabiltzeko askatasuna duela, eta nahi duenak ikasi alduela, eta aukera askatasunaren barruan ezartzen dute beti, eta ez badirudi herritarrok dugula motxila hori, esateko euskara erabili nahi dugun edo ez dugun edo. Eta orduan, amorru berezi ematen du, ez? Nahi eta inguruan dituzun baliabide guzti horietan paretak jartzen dizkizutenean, ez? Atzo kuriosoa izan zen, baina, ama batek pertsonalki aipatzen zigun, nolatan eragiten duen aurrek inguruan dutenak. Hau da, batetik eskolak eta inguruak, ez? Eta orduan berak nahiko lukela eredu emon, Lerinen, ez, espazio bat izan dezaten behintzat euskara ikasi eta euskaraz bizitzeko. Berak esan du, bere aurra ez zituzuela berari ama deitzen, eta konturatu dela, azken aldian mama deitzen hasi zaiola, ez? Orduan, hor ikusten dugu nolako garrantzia duen bai hezkuntzak eta bai inguruan ere haur horiei, ez, euskaraz bizitzeko baliabideak eskaintzeak. Agurne, agitu baino lehen, aipatzen genuen baitere, martxoaren 17 arte aurre matrikulazioen epea ireki dela hoixen, ez? Aurrak, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzarako maila horietarako, ez dakit hor agitzeko bi hitz Agurne, pentsatzen dut, aipatuko duzula, ereduan, aurre horiek matrikulatzea garrantzitsua da. Bai, garrantzitsua da, eta gainera, hemendik animatuko nituzke familia guztiak pixka bat ezagutzera eredua zer den, zer eskaintzen duen. Egia da, ikusi izan dugula, azken urteetan ere, zerbitzu publikoetatik batik bat familia batzuei esaten zaiela eredua ez dela beraientzat. Hau da, eredua jende euskaldunarentzat dela. Eta hori horrela ez da.
hau da, Nafarroko haur guztiek izan beharko lukete eskubidea bai gaztelania eta bai euskara ikasteko eta menperatzeko, eta ereduak gainera badituela abantaila batzuk, bi hizkuntza horiek ongi menperatzeko aukera izan, jada hirugarren hizkuntzak edo laugarrenak ikasteko aukera ere zabaltzen diela, guretzat, errore bat da hizkuntza guztiak batera jartzeko ereduak, eta uste dugu, euskarazko murgiltze ereduarena momentu honetan eskura dugun modelo edo erabaki egokiena dela, benetan aurroiek hizkuntzak ongi menperatu ditzaten. Mezu horrekin utziko dugu gaurko elkarrizketatxo hau, Apurne Gaubeka, hizkuntz eskubideen behatuko zuzendaria. Mila esker, gurean partekatzagatik guzio. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun orain Iruñerriko udaletako albisteak. Atarrabian zainketen aldeko tokiko itunak aurkeztuko dituzte. Martxoaren 23an egingo den formazio saiora gonbidatuta daude Atarrabiako erakundeak, kolektiboak, enpresak eta zainketarekiko interesa duten pertsona guztiak. Baita ere, Atarrabian larunbatean bihar, martxoak 11an, berdintasunaren aldeko lasterketa eginen da. Animatu zaitez eta parte hartu, diote. Eta Iruñean etilometria positiboak izan ziren joan den otsailean egindako bide segurtasunaren aurkako delituen 72an. Udaltzaingoak 29 delitu eta 77 arau hauste administratibo erregistratu zituen Iruñean otsailean. Baita ere, 10 ikastetxek hartuko dute parte Iruñeko udalak ekainera arte hegaztiei eta kabi kutxei buruz antolatzen dituen 21 tailerretako batean. Ekimena ikasturte honetarako osatu dute eta hiriko hainbat tokitan 54 abia kutxa jartzea aurre ikusten du. Eta Iruñeko udalareko babes zibileko laguntzaileen laranjatxoak aldi baterako 3 kontratazio zerrenda sartzeko hautaprobak deitu dire. Izen ematea martxoaren 20an amaitzen da. Zerrenda baterako ingelesezko C1 titulazioa behar da eta bertze baterako C motako ibilgailuko gidabaimena. Aizu, urten ezakit, ari diogu egiten jarraipen berezia, segimentu berezia Nafarro oinez kontuari, ari gara ikusten pixkat prozesu guztian nola ari diren garatzen, aurten Andramari Kastolan Etxarriarana zen ospatuko dutelako Nafarroa oinez 2023 honetan, eta azken berrietaz eta azken nondik norako ez, pixkat gehiago jakiteko Iñiko Oreia Andramari Kastolako zuzendariarekin, egonen gara, gaurkoan ere bai, beraz, arratsaldeon Iñigo. Arratsaldeon, bat zuei ere, pozik hemen egoteagatik zuekin. Eta gu gehiago Iñigo, lehenik eta behin nola galdera pop hauetako bat usteko, ez dakit Leire ikusteko aukerarik izan duzun, zinetan, Leire irati, barkatu la, ostra, izen ezan irati. Mira, igande honetan joateko asmoa daukagu, sarrerak hartuta eta hemen altsasun emanen dute, eta hurbilduko gara ikustera, irrikitan gaude. Hoixen da, ala gaude, Euskal Komunitatea irati ikusteko irrikitan, ni Leire erraten, edo zein gauza. Iñigo, zer moduz doa antolakuntza, Nafarro oinez honena? Badoa hor geldi hurbiltzen ari da eguna eta ja nabari da asartu garela azkenean 6 hilabete gelditzen zaigu, intentsuenak izanen direnak eta ja gure jarduerak martxan, ja San Ferminei begira, Nafarro oinez egunari begira, nabari da azeledadorea geldi sakatzen ari garela. Zein da, ez dakit, orain duzuen burua uste handiena, bat behintzat aipatzeagatik, zer ekarri zu hor Iñigo buruan hor run bueltaka?
Bai, nik uste, hor badekau alde batetik egitarau programa bat, gero nahi baduzu komentatuko duguna, baina, karo, aldi berean, horrekin batera, jorratzen ari gara eta prestatzen ari gara San Ferminetan, oinez gunean edo oinez txoko horretan, eta koneran jartzen den zera horretan, eginen den egitarau guztia. Azkenean dira, 9 egun horietan guztietan egonen dira eskaintza anitza, mota guztietako, gustu guztiendako, eta horrek lan handia ematen ari da, eta hor jardueretakoak horrekin ari dira buru belarri, eta gero badira beste gauzatxo batzuk, hor bereziki maiatzan egin nahi dugu hezkuntza eta euskararen inguruan, inguru pare bat, hori hasi beharko dugu prestatzen, eta Nafarroan ez eguna, beraz, justu aste honetan egon ginen aurkezten hemen, etxarrin izanen da, hori esan dezakegu etxarrin izanen dela, eta hor udalarekin aurkezpena egiten, eta orduan hor ja zirkuitukoak, eta horik ari biraia buru belarri egun horri begira. Urrun ematen du, urrun dagoela, baina berehala helduko da. Oroitarazi guzu data, Inigo? Bai, urriaren 8an izanen da, eta hori esan bezala, etxarrin. Andramari ikastola etxarrin kokatzen da, baina gu beti esaten dugu 14 herritako ikastola garela. Eta adibidez, aurreko edizioa, Arbizu, Lakuntza, Arruazun egin genuen ibilbidea, oraingoan etxarrin bertan izanen da. Beraz, gauzan dana bat antolatzen, aipatzen zenuen, eta hori ere kuriosoa da, egia da, Nafarroinez, printzipioz egun bat dela, ez egun bat edo bi, adibidez, Tafaian ganden urtean bi egun erabilizituzten, eta, karo, San Ferminetakoa 9 egun, ostra, ezakitzerek duen lan gehiago, egia, ez, antolakuntzan. Bai, nik uste biak, ez? Antolakuntzaren aldetik nik uste nagusiena Nafarroinez eguna bera. Eta gero zuk aipatu duzun bezala, azken urtean Tafaian eta urten ere, gure asmoa da, asteburuko egitaraua egitea. Orduan, eguna izanen da, zalantzari gabe garrantzitsuena eta, baina bezperan ere eskaintza polita egin nahi dugu, batez ere autokarabanaz eta hurbiltzen diren familia giroan, batez ere eguneko plangintza izanen da, ere bai eskaintzeko zerbait eta ere bertako ekonomia sustatzeko eta bar. Baina eguna da, dudarik gabe, potolena, bertatzen dena, gertuena, momentuz, San Fermina daukagu eta horretan ere ari gara. Eta horretaz gain ere bai, ari zarete egiten gauzatxoak, handik hemendik, aste hauetan, hilabete hauetan, horietako batzuk aipatuko ditugu Inigo, adibidez martxoaren 4an kantuz eguna ospatu zenuten. Halaxe da, hemen sakanan, hainbat herritan badira kantuz aritzen diren taldeak, orduan joan zen larun batean, Kaikun, Etxarrin, Lakuntzan eta Arbizun. 4 herri horietan atera ziren talde desberdinak, eguerdi partean abestera, poteo garaian eta hola, kaleak alaitzera, eta gero ondoren izan genuen bazkaria Borda jatetxean, Etxarrin dagoen Borda jatetxea, hori beraiek ere lagunduta eta babestutako zera izan zen, eta horri ziren iparraldetik kantan aritzen den talde bat, eta, giroa izan zen paregabean, ikuste jendea irrikitan gelditu zela luzatzeko, eta helduen urtean, ja, Nafarroinezetik kanpo, halako zerbait ere egiten dugun berriz, ez? Ja, Andramari ikastola bezala, baina, bai, oso esperientzia polita, eta egun bikaina izan du zen. Horretaz gain, tripak betetzen ere, ibili zarete, zeren taloak saltzen egon zineten, Andrekunde, Izakunde eta Garikunde egunetan. Hori da, azken hemen Etxarrin egiten da, inauteriekin lotuta, aurreko 3 ostegunetan, badira 3 ospakizunak, gaur egun kintoak, 18 urteko gaztek bideratzen dutenak, orduan da Gizakunde, Andrekunde eta Garikunde. Orduan, ateratzen dira hemen esaten dugu txatarrez jantzita, badira euskal inauterietako jantzkera tipikoa, zakuz jantzita, aurpegi astalita, makiluzearekin, eta hori biltzen dira aurren atzetik segika, ez? Eta, giro politia sortzen da, azken urtetan sakana osotik jendea hurbiltzen da, eta, gu probestu genuen ere talo salmentarako, eta, talok aipatzen duzula ere bai, hemendik apirilaren 15ean ere, hor ja ez da izanen guk antolatutako jarduera, sareak antolatutako etxera eguna izanen da Etxarrin, eta hor ere bai taloak egonen dira, Nafarroinezeko taloak, bertan. Talo honak?
Errak, pues nabari da, hor dago talde bat, ja egonkorra, eta nabari da praktikaren poderioz, hobetu dutela kalitatea izugarri. Eta, bueno, hain zuzen ere, 3 egunetan hilarak luze izan ziren, baina agortu egin izan da lehengaia. Orduan, arrakasta itzela eta pozik, bai. Pentsatzen dut, gainera igual bertako produktu zenbait ere erabiliko dituztela, Iñigo, igual bertako gasnak eta? Bai, hori da Nafarroainezeko filosofia ere bai, horre Nafarroaineza duen ikastolak ere aldi berean urte osoan zehar saiatzen da bertako ekonomia sustatzen. Orduan gure kasuan hornitzaileak bertakoa ziren, ez? Hemen daukagu Etxarritar Bizun txistorrariko berenetakoa, eta bueno, bai gazna ere gazta bertako abeltzain batena, beraiek dauzkate behiak eta beraiek ekoizten duten gazta, eta beste den gaiak antzeko, ez? Orduan, urte osoan zehar saiatzen gara egiten ditugun kontsumoak eta egiten ditugun produktuak bertako ekoizle eta saltzaileekin lotzen. Gazna honak beraz handik baitere, kontu gehiago, ari zarete egiten orain, nola baitere, kanpaina moduan edo, pixket jendeari honetan parte arazi nahian, eta horretarako hotxein munduari abiatu duzu, zer da, Iñigo? Halaxe da, hor ere, beste ikastolik ere Nafarroainezean egin izan dute, ez? Orduan, azkenean bada, jendea kanpora doalarik, kanpora, edo bidaiatxo bat egiten da, Euskal Herrian barna izan daiteke, ez? Osbanoa egun batean Koreia bisitatzera, esate baterako, edo Durangora, edo Erromara, ez? Eta, hor egitea bertatik argazkiak edo bideotxo motzak gero saretan jartzeko Nafarroainezeko arropa, ez? Arropa eta materialarekin, eta, hor parte hartuko dutenen artean, egiten da zozketatxoren bat, eta azkenean bada, bisibilizatzea ere materiala, eta hotxein ere, pixkat indarra hartzea sare sozialetan ere bai, ez? Beraz, parte hartu nahi duenarentzat behar du lortu horko materiala, eta kanpoan dagoenean argazki bat atera, eta horko zuen sareetara bidali. Esate baterako Twitterren igo, hotxein hashtag egin, eta hor ja, zuzenean hori bertxiokatzen da, eta hor sartzen da parte hartuko luke zozketan, ez da? Horretaz gain, baitere, zenbait pertsona ezagunek bidale dituzte alako argazkiak, ez da? Bai, hain zuzen ere, gure ikastolatik pasatzen ari dira hainbat pertsonai, mota guzitakoak, kirolariak, bertsolariak, abeslariak, eta aldi berean ere batzuk gure denda edo gure postua denda ibiltariak bisitatzen ari dira, ez? Esate baterako Juan Martínez de Irujo, egon zen geltokin jarri genuen dendan, hemen Etxarriko dendan Asiskur meneta egon zen, ikastolatik Unai Elorrieta pasa da, edo Ane Ablanedo itzaldi bat egitera etorri zen, pedagogian aditua dena, Iñigo, Lazkoz, Eneko Lazkoz eta Julio Sotok ere egin dituzte gure, hain zuzen ere, aprobetxatuko dut, aste honetan, helduen astean 14an, aterako dira gure ordezkariak Miluzera joan direna, Miluze saiora, eta hor bertako aurkezleek ere, egin dute argazkitxo bat beraie gure kamisetarekin, orduan. Ilaski Serrano eta Antion Telleria okerrezpanago. Hori da. Ere bai, hotxeineko kamisetekin, beraz. Mugitzen ikusten dugu Euskal Herriko hainbat jende, gizarte zibila famatuak, denetatik, hotxeinen kanpaina honetan parte hartzen. Bertze kontu bat Iñigo, badakit behin egin genizun hemen elkarrizketa, eta erraten zenuten, zuentzat ere garrantzitsua dela, belaunaldi artekotasun hori baloratzea, ezta? Zuen kasuan, Andra Mari ikastolan eta ere garrantzia bat dolako, ez? Urtetako kontu bat delako, eta nolabait ere, belaunaldi guztiak elkarrekin harremanean jarri nahi zen dutela, eta hain zuzen ere, Inaxio Lazkoz boliren bisita izan omen zenuten aurrekoan ikastolan. Konta iguzu? Hori da, bai, begira, hor gizonak afizioa handia dauka zuaitzekin, arbolekin, eta plantatu zigun gure ikastolako patioan landatu nahi zuela agin bat. Orduan, agina nahiko zuaitz berezia da, 100 urte bizi dena, eta Euskal Herrian tradizioa daukana,
eta, bueno, bera momenturen batean izan zen ikastolako aita, bere bi seme-alabek bertan ikasi baitzuten, gaur egun alaba ikastolako ama da, eta bere bilobak gure ikastolan ikasten dute, ez? Orduan, bueno, horre, berak hor landatu zuen agina, esan dudan bezala, eta, bueno, egin nahi izan genion ere bai, bueno, esker honeko ekitalditxo bat, eta gainera lotu genuen honekin, ez? Azkenean, gure ikastola 53 urte ditu, eta, bueno, bada belaunaldi transmititzen ari den proiektu bat, hezkuntza proiektu bat, euskara eta euskal kulturarekin erabat errotua dagoena, eta hemen sakanan ere, eta, bueno, hor pixka bat erudikatu nahi genuen hori. Horrez geroztik animatu zaigu boli, eta beste bizuaitz gehiago, bihar bola gehiago landatu ditu, aritza eta eskia. Baina gero ere ikastolan, patioan, baditugu ere, beste aiton batzuk, beste urte honetan, baina beste urtetan, egindako gauzak egurrezko traktor bat daukagu, eta ere bai badaukagu, arrizko taia bat, Andramari ikastola jartzen duena ere, hori guztiak dira, gure aiton amonek egindako lanak eta ikastolari oparitutakoak. Eta, bueno, guretzat da unkigarria eta benetan pozgarria, ez? Ari horrek etenik ez edukitzea. Ikusten duz ere, txarriko inguru guzti horiek, nola baitere, hainbertze kontutan, hainbertze ekimen antolatzen, ez dira geldirik egoten, buruari ere ematen hor kreatibitatearekin eta bar, hoxen, Nafarro oinez bera antolatu behar delako. Bai, Iñigo, akitzeko eskatuko ditzugu, ez dakit zerbait jakiten aldugun urriaren 8ko egun horretaz, badakit, kostatzen duela eta gitaragua pentsatzen ari zaretela, baina, ez dakit zerbait aurreratzen aldi guzun. Bueno, momentuz, aurreratu ezer gutxi, ez? Bada, prestaketa handia eskatzen du, azkenean, elkartzen duzu milaka eta milaka pertsona toki berean egun batean, eta horrek eskatzen du sekulako hornikuntza, ez? Aparkaleko aldetik pentsatu behar duzu, segurtasun plana, edozein gauza gertatu ezkero nondik atera behar diren ambulantziak, hornidurak, musikariak nondi sartu behar diren. Orduan, egia da, lana handia egiten ari dela eta aurreratzen ari dela, baina oraindik gauza asko guztiz itxi gabe edo oraindik alda daitezkela, ez? Orduan, bai, hori, lehen aipatu duan bezala, Etxarrin bertan izanen da zirkuitoa, nik uste aurten ere berrikuntzak ere egonen dira, baina, hor aurresiago eginen dugu espreski prentsaurreko bat, hori aurkezteko, eta bai aurreratu aldizkizut, aldiz, epe motzean izanen ditugun beste jarduera batzuk, eta, interesekoak izanen direnak, ez? Esate baterako, hor, hilaren 31an, Iruñan, mustuko da edo inauguratuko da arte oinez erakusketa. Kondestable Jauregian egonen da, maiatzaren 19-20 arte, okerrez banago, eta hor, horre Asun Goikoetxea artistak edo omenduko dugu. Eta horrez geroztik artelan erakusketa hori lakuntzara ekarriko dugu, sakanara, bai? Hori alde batetik, beste aldetik, hor badaukagu, oztopo lasterketa egin nahi dugu Etxarrin, apirilaren 22an, orain pixka bat nahiko modan dagoen crossfit edo itxurako halako probak edo egitea, bai taldeka bai bakarka egiteko, eta gero ere maiatzaren hasieran oraindik finkatu gabe daukagu, baina mankomunitatearen laguntzarekin, sakanako mankomunitatearen laguntzarekin, euskara eta hezkuntzaren inguruko mainguru pare bat egin nahi dugu, bat pixka bat arnasgunetan, eta hau zen gure helburuetako beste bat, arnasgunetan euskarak bizi duen egoera, aurreko elkarrizketan zurekin aipatzen duen erabileran atzeraldia somatzen hasia garela, eta horren kezkaren inguruan mainguru bat, eta gero beste bat planteatu nahiko genuke D-ereduaren erronken inguruan, ez? Eta ja ez bakarrik ikastolen ikuspegitik, baizik eta esarez gaindiko zerbait litzateke, ez? Eta, gero ja, azken aipamena ere, eta ere garrantzitsua, gure materiala, Etxarriko dendan daukagu salgai, baina martxoko lehenengo larun batetan egoten gara Iruñeko geltokin. Bai goizez, bai arratsaldez, hor egoten da denda ibiltaria, eta orduan Iruñerriko jendeak aukera dauka bertan erosteko. Eta laster ere, egonen da eskuragai online edo webgunearen bitartez, gure Nafarro Oinezen webgunean, bai.
Hitzordu horiekin geldituko gara, ikusten duzu Sakanarrak, Buru Belarri, Nafarroinezen, antolakuntzan, zenbat gauza ez diren ikusten, hori da betikoa, gauza bat egiteko zenbat lan duen, lan hori ez da ikusten, eta bueno, kasu honetan mintzat Iñigok pixkat hobe ezagutarazten digu, egiten den guztia, ez delako baiz egun bat, urte guztia hartzen duen ekimen bat delako, naiz eta egun hori izan erdigunea. Inigo Oreia, Andre Mari ikastolako zuzendaria, gaurkoan guri pixkat berri gehiago ematen erraten genuen bezala, Nafarroinezen segimendu honetan laguntzen ari digulako. Inigo, eskerrik asko. Zuei, ongi izan. Bueno, hautsen izan da denak, gaurko hemen magazinean, hortziral honetan, zuek asteburu ona pasa. Hori bai, asteburura pasa baino lehen, parlamentuko irudiekin guztiko zaituztegu izan ere, bertan ibili gara, legebiltzarkidei galdetuz, ea ze balorazio egiten duten Beaumont kontseilari ohiaren inguruko espioitza kasuaz. Bai, guretzat oso larria da bere bizitza pribatuan aritzea, espioitza egitea, eta zentzu horretan bat egiten dugu atzo bozeramaileen batzordean onartu zen adierazpen instituzionalarekin. Bertan kritikatzen da hau egitea, bertan ere eskatzen da jakin nahi dela zer gertatu den eta zer neurriak hartuko diren berriro gerta ez dadin, eta oso larritzat jotzen da ere Nafarroako edozein kontseilariari horrelako balizko espioitza horiek egitea. Guk uste dugu zentzu honetan zoritzarrez ez dela gauza berria eta duela hilabete batzuk izan dugu Pegasus operazio horren berri, nun Kataluniako independentistak eta Euskal independentistak berriro espiatu izan zirela. Kasu honetan guk uste dugu larria dela, eta Madrilgo Kongresuan gure diputatua den Belpozuetak galderak egin ditu, jakiteko hain zuzen ere zer gertatu zen, eta baita ere zen neurriak hartuko diren berriro gerta ez dadin. Pasaden astean jakin izan genuen eta oso larritzat jo genuen guk orduan, salatu genuen jakina, gaitzetsi genuela geroa baitik, eta hortik abiatuta atzo hemen parlamentuan onartutako adierazpen instituzionala dago, ezta? Esanguratsua da gure aburuz atera izana denon aldeko bozkarekin. Atzo eledunen mahaian UPN zegoen, eta UPNek bat egin zuen adierazpenarekin, eta PSNek ez zuen sinatu, harritzekoa bada ere, ez zuen sinatu, baina gero aldeko bozkarekin babestu bai. Diot harritzekoa dela, ze izan ere PSNek ongi badaki. Orain gutxi ezagutu genuen Pegasus kasua ere bai, eta bestelakoak egon badaudela, eta beraiek ere izan direla espioitza giza horretako beste kasu batzuetan biktima, nolabait ere esateko, ez? Mino, klaro, ezin dugu ahaztu edo behintzat guri etzaigu ahazten badirela estatua defendatzen lehenak, eta estatu espainolaz ari gara. Eta estatu espainolatik eta bertako ministerioatik eta barne politikatik egiten diren ekintzetaz ari gara. Eta zenbait alderdiek nola baliatu dituzten urtetan eta urtetan estatuaren, ustezko zuzenbideko estatuaren erramintak eta tresnak beharrez diren helburuetarako. Eta hori da, esaterako, Mari Jose Beaumont bezalako kontseilari bat espiatzeko, edo investigatzeko, ikertzeko, edo dena delakoa egiteko. Azken batez ez baitakigu ongi, zertzen zehazki egin zutena, noraino heldu zen, eta bera ote zen bakarra. Ze agerikoa dena da, etzela Beaumontek eragindako interesa, edo ez soilik, baizik eta Beaumont bazela, aldaketaren gobernuaren kontseilaria. Eta gobernu hori aurrera egin ez esan, estatutik edozer gauza egiteko prest zeudela, hori da injusto, erakusten diguna, jakin berri duguna hau ez. Kitzen bera nolabait ere hori kontatzen du ez, horrek.
zertarako sortua zegoen zeintzuk ziren interesak eta zeintzuk helburuak eta azken batez poterea nola mantendu, nola kontrolatu ingurua eta nola gainontzeko gobernuak dinamitatua izan daitezen, egin dezakezun edo zer gauza, edo behintzat hori uste zuten beraiek, hori da hain zuzen ere agerian utzi duena honek, ez? Gaitzespena eta oso larria dela esan, eta ikertu dadila, orain bai, beraiek izan behar dira ikertuak, eta ikertu behar da, ahalmen guztia erabilita, baliabide guztia jarrita horretako, eta jakin arte, dena, zer, nola, nortzuek, nortzuri, zein helbururekin, trama hori guztia loratu arte eta jakin arte zeintzuk diren arduradunak, eta gero, behar diren neurriak hartu ere bai, hoiei ardura behar bezala exigitzeko, ez da. Bai, politikoki salatzen ari gara eta instituzio guztietan eskatzen ari gara informazio gehiago eta batez ere zen neurriak hartuko diren berriro horrelako espioitzak eta horrelako kasu txikin hauek gerta ez daitezen. Bai. Egia da denok ere inoiz esan izan dugula horrelako gauzak egiten zirela bagenekiela. Igual ez horren froga argirekin, baina susmoa bederen bai, eta izan dira bestelako kasuak, eta jakin izan da. Barne zerbitzuetan, beti ez direla gauzak ongi egin, ez? Eta estatuak behar bezala ez duela jokatu beti ere, hori jakin badakigu. Eta alderdi sozialistak ere jakin badaki. Izan ere, gal, bera, estatu terrorismoan adibidea badela, jakin badakigu, eta estatuak baliatu izan dituela interes jakin batzuentzako, edo hoiekin argudiatuta eta aitzaki hartuta hoiek egin dituela beharretziren baliabideak erabili beharretziren helburuetarako, jakin badakigu ere bai. Baina egia da hemen ukatu egin direla torturak, ukatu egin dira bestelako ardurak, eta ukatu da CNI bera behar bezala erabili ez izana, eta egia da egun oraindik ere ezin dela horretan guztietan aurrera egin nahi bezala. Eta kongresuan ikusi dugu diputatuen kongresuan orain gutxi, nola EAJak hala eskatuta eta exigituta egin zen eraman proposamen bat CNIren kontura, hain justu, eta PSNek, kasu horretan PSOek, ez zuen albidetu nahi izan, oztopatu zuen. Esan ez etzela beharrezkoa ekimen hori izan ere beraiek ari baitziren gauzak argitu, garbitu eta konpondu nahian. Baina gauzak ez dira argitu, ez dira inondik ere garbitu, eta nahiarena agerian gelditu da borondate gutxi daukala. PSOek horrelako gauzetan sartu, behar bezala bazter guztiak nazi, eta dena loratzeko. Orduan, horretan egin beharko dugu ere bai lagundu Partido Sozialista. Kontuan hartuta Estatu Espainolak zenolako Estatu Espainolako estoldek ze historia beltza duten azken, nik esango nuke, 70 urte hauetan, zaila da momentu honetan horrelako estrukturekin zerbait egitea desagertzeko. Estatuko estoldak bere paper txikina betetzen ari ziren diktadura garaian, trantzizio garaian, eta nola ez ere demokrazia garaian. Beraz, zaila da, baina edozein momentutan prez egon beharko eginateke salatzeko zertan ari den, eta batez ere oinarrizko eskubideak urratzen direlako. Hori bera, estolda horiek dira egin behar direnak saneatu, eta nola baita ere, horiekin bukatu. Nola egin behar den? Politikatik, eta instituzioetatik, eta gardentasunetik, eta ditugun, guk demokraziak hala eman dizkigulako ditugun erramenta eta tresna demokratiko guztiak erabilita. Baina modu gardenean, eta instituzioetatik ahal bada. Eta, atzo hemendik igorritako edo hemen onartu zen, eta aurkeztu zen adierazpen instituzionalak bezalako ekimen gehiagorekin, eta denok bat eginez horretan. Importantea da.
Ze azken batez, demokraziaren oinarrien kontrako ekimenak dira. Eta horrelako ekintzek egiten dute dinamitatu hori bera. Eta ja berez nahikoa ahul datorren demokrazia bat gehiago ahuldu. Eta horretan ardura denok daukagu. Ez, aipatuko dut, aste honetan tramitatuko da eta guk sinatzaile izan gara lege proposamen bat osasunbideko pertsonal egoerak eta bere baldintzak neurtzen duen legea aldatzeko. Orain arte planteatzen ari ginen oztopo batzuk, oztopo horiek gure ustez gainditu dira, alde batetik medikuen esklusibitasuna mantentzen da, eta gobernua prest zegoen amore emateko, eta guk uste dugu atzera jotzea positiboa dela, zentzu honetan uste dugu privatizazioari ate bat izten zaiola, beste aldetik neurri mantendu lan baldintzak eta batez ere ordaintzarien hobekuntzak ez dira izango bakarrik medikuendako, baizik eta pertsonal zabalagoendako izanen da. Eta gero bestaldetik gobernuak nahi zuen txeke zuri bat jarraitzeko negoziatzen medikuen sindikatuarekin, eta hori bertan bera gelditu da, desagertu da haintzutzen lege proposamen horretatik txeke zuri hori, eta hemendik horrela edozein aldaketa, edozein negoziazioa berriro parlamentutik, edo bere kasuetan bai sektorialean edo bai orokorrean. Beraz, momentu honetan badakigu beste negoziazioak irekita daudela, badakigu greba baten deialdia dagoela, baina guk eskatzen digu aldeei ados jartzeko, adostasunetara iristea, eta espero dugu horrela izango dela, azken finean zerbitzua hobetu beharko delako, hori da denondako helburua izan beharko da. Amaitu baino lehen honekin gure elkartasun osoa eta gure besarkada handia bidali nahi diot hemendik ere bai Mari Jose Beamonti, jakina harekin mintzatu gara, eta animoak eman dizkiogu, eta gure konpromisoa ere bai, argi ustearren egingo dugula gure esku dagoen guztia hau argitzeko eta salatzeko dagokigunetik eta aukera dugun guztietan, baina elkartasuna ere adierazi nahi diot personalki berari. Izan ere, kontseilariak izan ginen batera aldaketaren gobernu horretan, lan haunitz egin genuen elkarrekin oso gustora, iruditzen zait oso kontseilari esanguratsua izan zela, eta asko erakutsi zigula, ez guri gobernuan arekin ginenei, baizik eta oroi eta gizarte osoari, politika beste modu batera egin daitekela, eta beste forma batzukin egin daitekela, eta oso modu profesionalean, oso modu serioan, oso modu esanguratsuan, eta gauza importante ugari egin zituen. Horietan, igual lehena izan zen, Nafarroan politikan inflexio puntua markatu, edo markatzen lagundu, beharko zen gobernuaren barruan, ezta? Orduan hori nahi diote errekonozitu eta eskertu bidena bar, eta nere besarkada bidali hemendik. Bestetik eta gaiaz aldatuta erabat, atzo jakin izan genuen greba deitu dutela hezkuntza publikoko sindikatu guztiek, eta kezka sortzen digu horrek, izan ere beste behin bait gaude hezkuntza departamentuaren jarrera itxia eta eztabaidarako gaitasunik gabekoaren aurrean, ezta. Eta honekin nekatuak gaude. Salatu dugu legealdian zehar 11 bider. Etzela ituna, hezkuntza publikorako ituna behar bezala betetzen eta lantzen ari. Ez zituela hartzen departamentuan eragileak, ez sindikalak, bestelakoak ere ez. Eta hemen parlamentuan urte hauetan izan ditugu kolektibo, talde, pertsona ugari, hori bera salatzera etorri direnak. Behar dugu departamentua bultzatu elkarrizketara. Eta ez esatea, baizik eta egitea. Ze kontseilaria entzun besterik ez dago, eta ikusten dugu, berak bere burua oso dialogantetzat jotzen duela. Hain justo, interes hori guztia horretan jarrita, agerian gelditzen dena da justo kontrakoa badela, ez?
Eta ez da talde bat, ez bi, ez hiru, eta badira eragile haunitz hori salatzera etorri direnak, ez? Atzo berriz ere sindikatuek salaketa hori kaleratu zuten, eta ja ez euren aldarrikapenak aintzat hartzen ez dituela baizik, eta beraiek ez dituela hartzen bileratara. Eta ituna ez dela betetzen ari, eta egin dituen proposamenak ez direla sistemak, hezkuntza publiko sistemak behar dituenak, eta bar luze bat, ez? Uste dugu greba, deitua dagoen greba, apirilaren 3 deitua dagoen greba, egin daitekela bertan bera gelditu elkarrizketarekin, eta egin behar dela jarri, egin behar duela ahalegin bat handia, izan ere denbora haunitz galdu baitu, ahalegin handia egin behar duela, saiatzen akordioak lortzen. Edo behintzat akordio berri baten eta itun berri baten oinarriak ezartzen. Orain da momentua. Gainditua dago, aurreko legealdian sinatu genuen ituna. Naiz eta bete ez den. Bino gainditua dago. Agortua dago eta berri bat negoziatzeko garaia da. Eta negoziatzeko eta elkarrizketarako eta konpromisorako beti da garai egokia. Naiz eta legealdian amaieran egon. Aztadila hizketan horretarako berritzeko ituna eta egindako ibilbide hori hurrengoak ardezala. Horretaz, arduratuko gara gainontzekoak ere bai, eta desde logo guri badagokigu, geroa bairi badagokio, eta espero dugu baietz, egingo dugu lekuko hori hartu, eta egingo dugu egin genuena, eta egiten badakiguna. Jarri, hitz egin behar den guztiekin, eztabaidatu eta alden neurrian akordioak lortu. Hori dago gure konpromisoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.